Bale, ba. Eta Arratzon ze auzo dauz? Zuentzako zeintzuk dire auzoak Arratzon? Auzoak die Elejalde, Loyola, Mendize, Mondize, Uarka, Barrutia, Zubita bezala. Zubita, Barruta. Zabale y Barruta. Behatzi barri zuen, ja. Zabala da, ez da? Lurrez zabala da, Arratzu? Bueno, handiz ez da, baina jarrik ere azen gorneten dut. Nabertziaz, eta mendataz. Ajangi, mendataz, da nabarri, konfina, ikortozu bi, parte kortozu bi. Kortezu bi, bai.